Kaixo, Oiana Iguaran naiz, bertsolaria, eta ekainaren 21 eta 22 Donostian egingo diren udako ikastoretan parte hartuko dut. Bertan pandemia garaiko kulturgintzaz ariko gara, eta bigarren egunean hainbat adierazpidetako sortzaileekin batera hartuko dut nik hitza. Bertsolaritzaren kasuan lehen egunean Jon Agirre ariko da, bera Euskal Herriko Bertsozale Elkarteko koordinatzailea da, eta pandemiak bertsolaritzan izan duen eraginaren argazki bat osatuko du, ni bigarren egunean saiatuko naizena sortzailearen ikuspegitik osatzen nolabait. Pandemiak nola ez gure indargune eta ahulguneak biztaratu dizkigu, nolabait egutegia geratzeak aukera eman digu inertziak eten eta pentsatzeko, eta apur bat argazki hori osatzetik aurrera begirako aztarnak edo zerikasiak agertzen saiatuko gara. Plazaren kasuan, galdutako plazaren argazkia zehazten ahaleginduko naiz, pandemiak ez baiti berdin eragin plaza mota guztiei, ez da bertsolari guztiei ere, eta hortik ere zerikasia dagoela sinetsita. Txanponaren bestaldean, indargune bezala agertu da dudarik gabe mugimendu antolatua izatea, ez elkartean egituratuta gaudelako soilik, baizik tokian tokiko mugimenduek, bertso eskolek eta funtsezko eragina izan dutelako tokian tokiko plaza horiei eusterako garaian eta sustatzerako garaian. Bestetik, orain arte ere mai gainean geneuzkan baliabideen inguruko eztabaidak eta bizitu ditu pandemiak, eta horietako asko bat etorriko dira ziurrenik beste kultura adierazpideetako kideen bizipenekin, beste batzuk ezberdinak izango dira, eta gurutzatze eta partekatze horretan ere gako asko agertuko zaizkigu ziurrenik. Zorionez, hitzaldian ostean mai inguru bat izango dugu, Iñigo Gastizek gidatuta, eta gainerako kultur sortzaileekin gurutzatu ahal izango ditugu bakoitzaren bizipenak, eta ziur hortik asko ikasi ahalko dugula. Beraz, bertan ikusiko dugu elkar.